Aiarako kuadrilla euskara sustatzen. Aiara eskualdeko euskara sailak Itzarri Consulting erakundeko arduradunekin batera hainbat hitzaldi prestatzeko erabakia hartu zuen. Hitzaldi hauek Luiaondo eta Kondon egitea erabaki zirelarik. Luiaondoko hitzaldia abenduaren 10ean gauzatu zen, bertako kultura etxean, eta hitzaldiaren leloa euskararen bidean izan zen, eta moderatzaile baten bitartez gaia jorratzea zuen helburu. Gaia jorratzeko Koikili Lertxundi atletikeko jokalaria eta Itzarri Consulting erakundeko zuzendaria eta Ziortza Mendizabal Itzarri Consultingeko aholkularia izan ziren. Azken orduko arazoak zirela eta bigarren hizlariak ezin izan baitzuen Luiaondora hurbildu. Hala ere, hitzaldi honetan partaidetza maila handia izan zen, guraso eta haurren artean 61 pertsona bildu zirelarik. Eta Koikili Lertxundik bere bizitzan izandako esperientzia guztietan euskararen garrantzia nolakoa izan zen ezagutzeko aukera izan zuten. Ziortzak moderatzaile lana egin zuen, eta Koikiliren bizitzari errepasoa eman zion, bere inguruko datuak emanez eta galderak eginez. Gazteek ere izan zuten Koikiliri galdeketa egiteko aukera, eta borrokako giltza bat ere egin zion Koikilik gazte bati. Hitzaldia bukatzeko, bertan izandako pertsona guztiek Koikiliren argazki eta sinadura eskuratzeko parada izan zuten. Arratzalde on denoi eta eskerrik asko barkatu atzerapenean ere kulpa izan da, zekaldu egin ez bidean eta azkenean berandu ailegatu naiz. Dano dakizu euskeraz? Gaurren dioguna da, euskera eta kirola uztartu eta horretarako Jon Ortenetxe eta Ander Iturraspe ekarri dituguna eta eurek berba egingo ditute atletiken zenbat erabiltzen den euskera, futbolean zenbat erabiltzen den euskera eta horren inguruko galdera batzoi erantzungo die eta ondoren euskerarekin zerikusirik daukaten galderak eta euren inguruko galderak egingo ditugu eta nik espero dut zuek ere parte hartzea eta galderen badaukazue, Ander zerraitik eskatzen den horren gutxi aspalditxoan eta Koikilien arteko lehia nolan dagoen edo, galderen bat badaukazue, egin lasai eta eurak dudabarik erantzun egingo dago. Azteko eta galdera nagusi moduan esan beharko diegu eta eurak erantzungo digute, ia atletiken asko egiten da euskeraz. Ander, zuke temporal gixo dara mazu, egiten alda euskeraz atletiken? Nik uste nahiko jente egiten dauela euskeraz. Batez igual Nafarroako jokalari batzuk bidez igual ez egitenak, baina gehienok esan dut moduz jakin badakigu, berba egitea beste hauza da, bastantek horre egiten dugu bai, eta zelaien bai hori batzutan Tranak kontrako partidan izan ezik, eta erabili daiteke beste dateko jokalariak gure berba egiteko moduen ez ulertzeko, eta azkenen bentaja bat da. Lekora gutxi dara mazu lehen taldean, zer aurkitu duzu lehen taldeko aldaina sartu zaren euskerak egiten dauka edo ez da horren bizta? Nik uste dut, nik espero nire euskeraz jakin ia guztio dakigu, batzuk igual berba ez dauke oiturarik berba ulertu asko iten dauri, ez da? Egunan egonintzen da bitan bezeraz, da berak esaten dazten esaldi batzuk euskeraz, ez da horrek esan gure dago zeu zer pego bilako da, guk euskaldun artean nik uste asko iten dugula euskeraz. Gero erdaldun batzuk azio bagauz, respeta baitek edo, erdera zin dugu beste bai, zer dute sentitzeko, ez? Baina gure artean nik uste euskera asko iten dugule, da hori berak izan duguen, ez da? Zelaien defentsa moduen edo guke erabiltzen dugu euskera, ez? Horan etxaiak eta ez da hori ere ulertzen, erabiltzen dugu. Okendoko hitzaldia aldiz, abenduaren 16an gauzatu zen, Luiaondon egindako hitzaldiaren lelopean, euskararen bidean, hain zuzen ere.
Kasu honetan, gaia jorratzeko Ander Iturraspe Atletikeko jokalaria, Jon Aurtenetxe Atletikeko jokalaria eta Aritz Gaiaztegi kirolkazetaria izan genituen Okondoko Astobiza txakolindegian. Oraingo honetan, moderatzaile lanetan, Aritz Gaiaztegi aritu zen eta futbol jokalariei 45 minutuko tartean hainbat galdera luzatu zizkien. Era berean, parte hartzaileei hainbat galdera egiteko aukera eskaini zitzaien. Hitzaldi hauetan parte hartzeari garrantzia emateko eta hurbiltasuna sortzeko. Izan ere, jokalariak oso gazteak zirenez, sortutako giroa oso hurbila izan zen. Ekimenari bukaera emateko, gazte zein helduek jokalarien argazki eta sinadurak eskuratzeko aukera izan zuten. Era honetako hitzaldiak oso garrantzitsuak dira euskararen erabileraren sentsibilizazioa lortzeko. Beraz, zorionak Aiarako kuadrillari eta jarrai dezagun euskararen bidea eraikitzen.